pixka horretzatuko nahi, baina gauza batzuk esan nahi konduzke, iruditzen zidarako proiektu hau berezik importantzia dela. Ilusio berezik dago proiektu honetan. Eta ez arte eman dugu ia bi urte asunto preparatzen. Horren dela bi urte hasi zen, ilusio hori izatu genuen, eta egin genion proiektu honi bi gauza gati. Alde batetik, kezka bat genurako, eta bestan batetik aukera bat bat genurako. Kezka zen, nola egin, ondarea, denontzako tesoro bat dela. Denontzako aberasgarria dela, denon ondarea dela adierazteko. Ondarea ez dela gauza hil bat, ez dela zarkin kontu bat, ez dela jende zarraren kontu bat. Ondarea denoi aporazio dut zerbait dela. Eta ondareak behar gula gizarte oso batek bizi behar duela ondarea atxorro ezela, atxorro bizi bezala, atxorro interesgarri bezala. Eta tera nahi genuen identifikazioa dela ondarea. Ondarea gauza zarra, aspergarria, jende zar, triki bati interesatzen zaiona, eta gizartea behin ez zaiona behien bat interesatzen. Eta konbentzituta gonden hori lortu daitekeela. Eta gure asmoa zen esatea nola egin jende gazteak ikusi dezan, sentitu dezan, ondarea interesgarria dela, eta ondarearekin badutela zen ikusi. Hori zen kezka, eta okera zen, gure sailean Jaurlaritzan, hezkuntza eta kultura sailberian daudela. Esaten genuen, bueno, inoiz baino, errezagoa dago zenbait gauza, zenbait ekimen, elkarrekin antolatzen. Eta, esaten genuen, bueno, gazteen gana jotzeko, gazteak inguratzeko, eta gainera, horako lan zain bat egin, behar dutelako, alako tutorentza bat, eskola, ikastetxea, izan dutekela, biderik eko dira. Eta hortik sortu zen, kultura, ondarea, proiektu. Eskola eguruz egin anean, esaten genuen, bueno, eskola, ikastetxea, da, iku bat, antolatu bat, ikasi egiten dira, ez bakarrik eragutzi, ikasi egiten dira gauza. Eta hor, jendea lanerako dago. Aprobetsatu egin behar dugu marko hori. Baina oso jarri den eukan, beste gauza bat. Ezin du izan asignatu da bat. Ezin du izan kurrikuloraren barruan sartu bat beste eduki zail bat. Izan behar du, deskurrimentu bat. Izan behar du, esperientzia bat. Eta hor, nagusiki, gazte, ikasleek izan behar dute protagonismo. Eta hortik abiatu zen proiektu. Nik nuke esplikatu baitere zergatik jo genuen kultura materia gabearen inguruan lan egitera. Dakizu eta tutorialetan behin abertz esaten da, kultura ondareak alor asko ditu. Tradizionalki ondarea izan da batez ere eraikinak, palazioak, elizak, zubiak, etxo oso gauza antzinakoak, gero gauza balio berezikoak, arte lanak, entorrako kontuak, baina horrek dela, gute, desienteia, sortu zen beste konzertu bat, hirugarren oin bat, eta hori zen kultura materia gabea. Alegia, badirala gauza asko, badirala gauza importante asko, ez daukaterak gauza jasunik, ez daukaterak materiarik. Eta dira hizkuntza, dira ohitura, dira jaia, gastronomia, jazkera, festa, nola nahiko ohitura, jaiera, joera, eta kolektibitate bati bere identitatea, bere taldetasuna ematen diotena. Eta hor egin duen jokatu. Zergatik, alor berri bat dela. Irutzen zegoelako alor asko zabalagoa. Eta baditu lako zenbait ezaugarri oso bereziak. Eta oso importantean nik uste lan honetara. Batetik, ondari material eta materia gabe hori ez da gauza bat. Eta beraz, orain arte ekologika hori gauza hori hartu eta gorde tuki batean eta ondo zaindu eta preserbatu hori gauza egiten da. Materialik ez daukaten gauza importante horiek, konservatzeko modu bakarra da erabiltzea. Eta horrek aldatzen du erabat ondarearen konzeptua. Hemen importanteena ez da zeinek gordetzen du, baizik eta zeinek erabiltzen du. Eta beraz, erabiltzaileei, beraz, komunitate hortakoa da jendeari ematen dio protagonismo berri eta berezi bat. Eta alde horretatik iruditzen zaigun askoz interesanteago. Beste gauza bat interesgarria. Materia daukaten ondasun horiek eraman daitezke nolabait, gordetzen dira, eta bunker bat horiek gordetzeko eta barretu. Baina materiarik ez daukaten horiek nola dokumentatu, nola gorde, nola transmititu. Eta hortarako oso importanteak dira ikusentzunezko tresna, ikusentzunezko herramienta eta baita ere internet hori gordetzeko eta hori partekatzeko. Eta hortatik iruditzen zitzaigun biziagoa eta iruditzen zitzaigun interesgarriagoa. Ez da ilusiatuko, baina ez da bi aspektu importante daude ulertzeko zergatik momentu jakin batean sortzen den ondare materiala behar. Bata da, deskolonizazioa.
bata da mundua protagonismo berri bat hartzen dutenean gizarte diferente batzuk, ez direnak mendebaldeko okzidenteko gizarteak, esate baterako Afrikan edo Asian, nahi bat ez dira Afrikan beraien antxor nagusiak ez dira marazioak eta jaure gilean eta horrako gauzak, baizik eta mugitura, kantua, hizkuntzak eta bar, eta beraz horrek hartzen du protagonismoa. Eta bestea da, badaude herramienta batzuk, alegia ikusentzunezkoak, eta internet, denon eskuta daudenak, eta horrek aukera ematen du hori dara gordetzeko. Hori dara nahi genuen baliatu. Eta batez ere baliatu, konzeptu aldaketa hori. Importantea horren ez da konzeptua eta hori gordetzen duen tekniko espezialista hori, bezik eta hori bizi duen komunitatea. Eta horrek ematen dio baita ere, zuei komunitatea horretako partai dezaten aldetik, protagonismo hori. Hortik sortzen da kultura ondarea, eskolako, oza, eskuntzako zailak eta kulturako zailak elkarrekin egiten dugu proiektu bat, nun eskatzen dio egun gazte, pentsatzeko, oza, ondarearen buruz. Aukeratzeko ondare, pieza bat, ondare elementu bat, horren inguruan urratik egin, eta horren inguruan lan bat egin. Eta lan hori da, nola kontatu beste guztioi, zer katetan importantea, zer lan ondare elementu hori, eta zergatik da importantea nola kontatu bideo baten bidez. Eskatzen dira bi bideo, bata hori kontatzeko eta bestea nola lan egiten zuen, nola lan egiten den erakusteko. Eta horrekin lehiaketa bat hartu gabe. Orduan, lehiaketa bat da, materia gabeko darearen inguruan, gazteek egina, gazteek protagonizatuak eta gazteek berosatuak, eta horrek saria da, bidai bat, beste ondare batzuk eskubitzeko. Taldean beti, lan taldean, asignaturatik eta klasearen estrukturatik kanpo, baina eskolaren baitan. Eta sari hori ere da taldean, beste leku batera, eta nire gidaritza batekin. Norbaitekin erakusi arizateko, bizi arizateko beste modu batera, beste herrietako ondare hori. Eta azkenean hori da kultura ondarea. Guretzako, batzuk zen dute gauza txikia dara, guretzako oso importantea da, zer irutzen zait, esparin badugu denbora, ez dugu denbora bilekin, esparin badugu denbora batean lortzen, jende gazte interesatzea, bere herrietan, bere inguruan, Euskal Herrian oroa, gertatzen egiten, gordetzen diren elementu horiei buruz, espainiak badugu lortzen gizartea kezkatzea ondarearen inguruan eta mobilizatzea ondarearen inguruan, alperik egea, eta gainera, aldo dingo dira horiek. Eta gainera esaten egean gorde, ez gara esaten ari gorde betirako, konservatua, kieto pagado, esaten egean da bizi egiten dara, aldatu egin behar dara, jundar dara, horren inguruan evoluzionatzen eta ohitura aldatu egiten dira. Junturroak esate baterako, emakume gateratzen dira, hori oso gauza berria da, ez du esan egin junturroak aldo egitean egin, esan egin du evoluzionatzen dutela. Eta ondare, materia gabeak evoluzionatu egiten du izantarekin batera. Bizia da, eta bizitasun hori nahi duren transmititu. Bueno, bukatzera nahi, nik bukatzeko gauza batek nahi konduke eta da eskerrak ekan. Jende asko lima nahi zituen eskerrak. Zergatik, proiektu hau hartu genuen eta zin janean martxan, hor lan talde bat izan zen, eta eskerrak ekan nahi dizkiet, berezik eta publikoki, Josi Sierrari, Carlos Kortzari, Amaia Goikoetxeari eta Gaizka Ballesterosi lan itzela egin dutelako proiektu hau horrela deratzen. Eta interneten egin zuten, nireko baseak jarri, funtzionamentua, beti egiten dena, baino, tutoriala jarri. Esplikatu zer da ondarea, nola egiten da bideo bat, nola egiten da ipuin kontaketa bat, historia kontaketa bat, storytelling ditzen dugu hori, nola landu diteke habilidade horiek, gaitasun horiek ondarea kontatzeko azkenean bideo bat. Eta baita ere, mobilizatu ziren izugarri, ostetora meiari eskara berezik eba berezkio, la jende asko bintzen, kontatzeko bereienin ustez, bereien iritzian, zer da ondare materia gabea. Eta hor dago, zerrenista zerren guztia da zerrenda, baina Pepa Junquera, Iorriz Kalestani, Ezpea Goenaga, Amen Sanzaiuz eta Baila Lujamio, Arginiano, Toti Martínez, Ena Taberna, Polo Saratxaga, Iñaki Perurena, Jesús Altuna, Lolo Rico, Kirmen Uribe, hainbat eta hainbat persona, lagun hori dutenak kontatzen, ere ere ustez, zer da, eta zergatik den importantea ondarea. Ustedet hor ja sortu dela etxortziki bat, badagoela horatxo bat, non jende oso importante batek eta oso jende argiak kontatzen duen berikuspegira, zein da, dasko ikaste diteke ondareari buruz bideoietan. Eta horren, etorri da parterik importantena, eta da, hor daukagun ondare hori aberastua goa dagoela, aberantza goa dela, zuen, presentatu dugu zuen bideoi esker. Eta hori da gaur ospatu nahi genuena, sari eman egin
hiru talde hori. Uste dut, alde askotatik gertatu gala, sari hori edo emaitza hori polita. Alde batetik, guko lan nahi gabe, baina nola tokatu dalako, hiru lurraldeetako, hiru ikastetxe daudelako, banaketa hori uste dut interesgarria dela. Kuriosoa eta azpimarratzekoa eta zuenak ematekoa, hiru taldeak, ukan esperimen dago, danak emakumea zeate. Hori uste badala zerbait izan. Bi, mutik bat dago, bueno, horri zorionak berezik, ba, zorionak, apetzea, pixka bat, korporatiko aldetik esaten ez. Baina, bueno, zorionak, egin dezuen anagatik, nik bideoak ikusi ditut, eta uste dut oso oso du daudela bidea, oso erakarrakia ditutela, oso errez ikusten ditutela, ez dira bat erazkarrakia, eta uste dut hori meritu izugarria dela, eta, bueno, ez bakar esuek, ikusiko zer ikusten, baina nahiko nioke, ba, hezkuntzako komunidadeari eta oroa Euskal Herriko jendeari esan ikusteko bideoi, ikusteko presentatu dira besteak ere, oso gozak horretan deskubrituko dituztela. Ondarea zertan ere deskubrituko dutela, eta deskubrituko dutela, gure herriko ikasleek oso gai direla, gauza oso ikusgarriak egiteko, eta egia esan da oso denbora gutxian. Eta etor presio hori egon dela denboraren aldetik, eta hemen zantokatik izan dela benetan ederra. Eta bueno, historia hauek beti daukaten gukararik interesgarria da, esatea kontinuara. Hori, datorren urteetan, segituko dugu proiektu horrekin, gero eta gehiago lanuko dugu, espero dugu zuen ekarpenak ere jasotzea hobetzen duteko eta gauzako betu egiteko, eta proiektu honek gero eta indarra hundia hartuko duela, segur nago, irutzen zedarako, daukagun gukare materiala behar oso erakarria dela, eta erakarretasun hori lortuko dugula zuen kolaboratzen bari bada zuen, beraz, zuen beharra daukagu, eta eskerrik asko zuen egiten horregatik. Eskerrik asko zuri, Josean, kontinuera, baina zuri denbora gutxi gelditzen zaizu, ja, urrengo bat minututan, sariak banatu, eta gutxienez bideoaren sakitxo bat erakutsiko dugulako. Ibarro hori zen, Ez ez hori oso, nik uste dut etxarro bat berizu. Horiek azaldu batean jarriko ditu gutxienez, irudiak bakoitzak bere seriak eskutzen duenean egitako bideo ikusle ezaten beste. Hene duzunean? Bai, lehen esakiruna da, asura bizioa, bueno, ez dago hemen ordenik, eh? Ordu, lehen esakak ez du esan nahi, hemen, bueno, populazioa azkenean irudak dira esakirunak. Ordu, lehen elzi, asura bizioa egitzenean, ba, urbila bidean ez Ez dakit, asura bizkan zuzen denean